Eguerdion, txorinetarrak, eguerdion, Patricia Biteli, zemuz? Zigor, oso ondo. Ega, osagaien artean ikusi dut bat, eta batekin txiste bat... Ostra, a ber, txon, zer inguna zer, lan, apoiatu inbarnaz ez erortzeko ero badezpada, o... Nora doaz, Belgikako umeak? Asatxo. Bruselaseko? Asatxotan. Koletara, baina, karo, eske... Erderaz da. Erdera, hauria esaldi da zu lehenko. Erderaz izango zen... Barkatu. Az gaitezen programa berriz. Ez. Ingo berriz. Zaiatu alnaiz, betxo, bildotzan hankatxoak inbar ditugu gaur, bildotzan arkumean hankak inbar ditugu, hauek laseatuta, baina... Hau baino gutxiagoatik, seguru norbait eskua moztuko ziotela, gordean, oin dela, aterako zan erregearen, ez da nola da, horrek ibiltzen zina barre inarazi erregei. Bai, bufoiak. Bufoiak, gure bufoitxoa. Bai. Bufoitxoa, Euskal Telebistako ikusentzuleak. Eta ziur norbait eskua moztuko ziotela horako. Edo burua. Enuen, betxo, enokan entzun da. Erderazko berzio hori enokan. Segira, sukaldario golako janarekin lotura daukaten hainbat eta hainbat txiste dakizkigu, baina hori enokan sekule entzun da, eta... Oparitzen dutzu. Erdeldun batean, ero egunean batean, erderazko programa batera joan barba naiz, asatxoak ingo ditu, nahi. Bueno, ez ingo dituena, hori esan dagoa, ingo ditu arkume hankak ero bildotzana guretzako barazkiekin eta perretxikoekin. Txegoxua. Eta bai, gogoan naukan, ez dakit, txorienen behin inditut ustot arkumearen hankak, behin ustot, eta gehiago stituetein, txerrianak eta bai, desentetan inditut, eta, bueno, errezeta bekartzeko gogoan naukan, eta oin kontatu guizuet nola ingo duen, eta gero jarraien ikusiko duzue, nola prestatu. Oso ondo. Lapiko bat olio txorrota batekin zubizian jarri, eta gorritu ingo ditu bertan gure hankatxoak. Jarraian, barazkia txikitu da bertan bota, erregozi pixka bat, sartu berriro hankak, ardo zuriadekin busti, utzi lurruntzen, eta saldarekin busti ondoren, ordu terdiz 2 orduz egosten izango ditu. Atera, beroa dodela ezur guztiak kendu, eta ostutakoan irinetik, arrautzetik pasa eta frigitu ingo ditu. Salda iragazi, eta salda hortan utziko ditu plop erregosten. Tipulatxoak eta asatxoak galdarraztatu ingo ditugu pare bat minutu zuretan, eta ero jarriko ditugu tipulatz bat erregosten, eta hor pixkanaka erregosten. Perretxikoak. Salteatu, barazki guztiekin nahasi, eta zerbitzatuko ditugu gero, hankatxoekin lagunduta. Sako goxua. Orduan, bueno, bada holan pixkat lanitea daukan errezeta ba, lagungarri izango du, saltza bat izango du, saltza hau ikusiko zue, bera bakarrik lodituko da, ze azkenen gelatina pila bat botako dute hankatxoek, hau txerrian kanan moduak, gelatina pila botatzen dute, hau, jetxiko du, segero behar dut galdarrazteko, oin utzin dut hor. Eta esan dagoa, gatz pixka bota, hemen olio sorrota bat, eta ingo duguna da, zu bizian gorritu ingo ditugu, eta ero kanporatako ditugu gure, arkume, bildotz, leku bakoitzean, modu baten ditzen dute. Eta gotzutolan papera gero... xurgatzen da bena atakentzeko? Ona, bota behar dut, ez du behar. Atara, eta ero dana botatzen duena horre atakot. Lasai, eskerrik asko, Biteli. Lasai. Bueno, baliteke ez, arkumia izetia, gizakixak jandauen, aragirik, ez dakit, zaharrenetarikua, pentsata dolena izeuko zabela bisonterik eta, baina... Bai, baina lehengoetakoak hori, ez? Azten dira, esan duzu. Bai, hori da. Aztekua, ez? Pasazien eizatik, eta pasazien, honek, bueno, bizitza sedentario bat edo izatera, zazizien honek etxekotzen. Ardixak eta arkumiak. Hor, gizakia tontu esan, Ez da? Nahi dut esan, ardi bat, niko... Ardi bat ikusi duzu inoiz erasotzen. Nik behiak ikusi dut erasotzen, saldiak ikusi dut, potxokak ikusi dut, potxoka batek, bizilauna dauka potxokat, malaletxe bat dauka, koska batzuk eta egiten ditu, eta umean etorri iten da. Baina ardi bat... Egitara ardia dauela, erlazionauta, inozentziakin, ez? Kristautasunean batez be, baina bada animali bat olan, ez dakit, leuna eta... Parkatu nazatela, neko tontua. Ez dira oso askarrak ez dira ardiak benetan, eta arkiak ez dute... Ostia hori bat. Ariak nik izan nuen, ari batek osabai ikusi nion, kriston topekada eman ziola. Ariakin kontu zibilera. Ariak ez ditu sartu tartean. Kontuz ariekin. Bueno, arra izaten badata. Eta adarrak baditxu. Aritxoak kontuz. Distantzira. Hori da.
Oso ondo. Jarritxo, Patri. Ni hemen, ez hauek gorritu ingo ditut. Gorritu biru buelta, berriro hona atarako ditut, ez du beste platerra zikinduko, eta hemen, esan dakoa, barazkiak eta gero, ez ditut birrindu behar, eta ezer, bakarrik iragazi ingo ditut. Orduan, ez ditut olan txiki moztuko. Olan ataleta moztu eta listo, Oso ondo da, bakarrik zapori emoteko apurtu. Bai, hori da, zaporea egozketan, eta ero, saltzari emango dio, baina ez ditut erabiliko, iragazi ingo ditut. Oso ondo. Ardiesan artean, arkumian artean, batez be, dauz bidez berdintxasun, bata da esneko arkumia, eta hori da bakarrik elikatuta dauena aman esniakin, eta 30 egun auki biditxu. Batzutan, hori da, hartxoa. Batzutan, hartxoa ditzen Bizkaian, Bai, hartxoa Bizkaian. Nik arkumia beti danik. Eta hori, batzundako ez da oso errentagarrixa, holan diru kontutan eta badabil geixa holan desageutzen bere kontsumoa, ez? Nik hori, betxu, lehenko niek etxoko hausoko arategixan, tipuakin berbaitzen, ze barbako, lehenko gunean, joan zanudan. Baina, emigan olako barbakoa bat, eta niri barbakoan beti gustatzen jat, arkumian saietzak. Holan, beti gustatzen jat pila bat. Eta eskatu inbitxuzu, aurretik, enkarguz, ze ez da aragi batan daukiena, eta kontauzostan, bere iztiak zaukalalen Bilbon, arategi bat, bakarrik arkumia saltzen zabiela. Espezializatu eta bakarrik arkumia. Eta itxin bihar izan zabien, oindala 8 urte edo, zeia jendia etzan joaten. Eta jendia, egisa da, arkumian kontsumoa hemen, haukagu oso lotuta, ez? Guk batez be, egun berezixekin, Gabonak eta lan asko, gabonekin, zure urte urrenakin, da holako gauza, berezixekin, ez? Baina ez tozula holan, martitzen tonto baten arkumie jaten. Igual pintxotan basoi ez Bilbora hori, Iruñako pintxo morun monon bat edo hartzera, bai. Baina bestela ez da holan aragi bat jaten dana, ez? Eta horrek itxen da, enkarguz eskatzea arategixetan, geixen bat, eta, gero, arategi espezializatuak eta, geroz eta gixau izten. Nik lortzen duten tokixan, zaporez da, purtxo bat kaskarragoa, ze horrek esne arkumiak dira, arkumiak normala, horrek isa ardixeak. Bildotzak, ardixagoa ja da ninku bildotza. Horrek, esan. Eta horrek hori, arategiak, honek izaten dienak ekialde hurbilekuak eta arabiarrak eta horrek aukitzen daue arkumia bai, aragisa, baina zaporian ez da bardina esne arkumia handixagoa da eta zaporian be, hori, igertzen da. A ber, hemen egia da, arkumia beti sasoiko gauza bat izan da, ze temporada dauka, bere sasoia dauka, eta asko kanpotik ikartzen dutena, Zelanda berrikoa da izaten da arkumea, handik ikartzen dute, eta haiek bai dia, amengoa baino handiagoak, eta zaporez eta ezberdina, fuerteagoa da esaten dana. Eta hemen, nik sasoia danean, hemen badau Zelanda, iten zieten elkarrizketak, aztuin eiz lan zan, saio bat zuten bideoak jende sarrei eta lehengo ituren inguruan eta urnietako hartzei bat egiten zioten nola lehen, berak Hernanin zenbat arkume saltzen zituen, ez? Hor, astero, 6-7 arkume erabanten zituela eta saltzen zituela pila bat eta eskaintza handia zegoela, ez? Eta gero ardiak baita ere, gaur egon ardizarra, inok ez dago nahi, ardizarra, eta lehen ardizarra, jenteak eskatu egiten zuela ardizarra, eta askotan gabe geratzen ziela, ez zutela izaten. Eta hori jaitxin dala, oiturak, ero jenteak esaten duena, beti. Arkumia nahi eta nahi ez, txuletiak izan ezik, horrek zaietzak izan ezik, danak denbora behar du. Labean erretzen badazu, ordu pare bat gutxienez, ordu terdi behar du. Gixatuan egiten badazu be, denbora behar du. Nahi esan, bere lana dauka, orduan ez da fast fooda. Bueno, burun bat jaten badazu. Baina gulot esan, gero txokuetan eta itxen di ez dakit, bustana jarraitzen da jaten, honek txerri masaiak edo txal masaiak eta jarraitzen da behar jaten, eta horre bai badauki lana, baina arkumiakin, ez dakit, eta da aragi bat, ontsa gainera, zuklen esan dozu, sasoikua dela, baina badabiz geroz eta gehiago hartzaiek aldarrikatzen urte osuen jatie, ez? Orduan, bada gainera aragi bat oso erlazionata dagoela gure kulturakin, oso jasangarrixa dela, laguntzen dagoela gure landak eta zelaisak garbi mantentzen eta ondo, beraz da aragi bat, bueno, jasangarrixa, ez bakarrik naturaekiko, baizik eta, ez dakit, kulturakiko da
Nira, aragi bat asko gustatzen gatena, baina aitortu bihotzut, ez dala besta gauza bat egunerokotasunean jaten duten. Ez, arkumea jaten badu jendean edo esan, hilean behin jaten badu norbaitek edo, baina ez da, nik egia esan gure etxean arkumea gutxitan jaten dugu, eta inoiz txokuan ero prestatu izan dugu, kuadriako esan da bello, ganeo arkumea gan, baina, bueno. Patri hemen bota ditut, 3 lau ale holan piper beltzanak, osorik, kipula txikituta, porrua eta berakatzak esan dago, baratxuriak, zapaldu pixkat eta barrura. Hemen pixkat askatu, horre hankak azpian utzi duten eitxatzita, sartuko ditugu berriro, eta hauekin goituguna da oin, hori, ardo txuriarekin busti, utziko lurruntzen, eta gero, saldarekin estali. Lapiko azkarrean, ordu erdi 40 minutu beharko dituzte. Zoom hotelean guk ingo moduan, ordu terdi gutxienez bai, 2 ordu. Kontutan izan, nik ingo dut, era saia. Zein da era saia? Hartu da ero ezur guztiak enduko izkiot. Nik hau nire amarik jen badio eta katu ingo ninduen. Zeba, bere ikustatzen gako lau txupatzen da. Hartu da, ero txerriankak hartu da, ero ribiltzia txupatzen da hori. Claro, nik horatzen nahi, xuberoa jatetxean, bere errezeta klasiko bat betikoa izan ziren txerriankak, eta egiten zituen txerriankak gero hartu, egosi, eta berua zeudela, ezurra guztiak kendu behar genizkion da hori. Ez da izen bat txerrianka kendu izkidan. Eta hori izan modu zaila. Baina egia da, ez duzuela olako lanik hartu behar, eta nahi izan ezkero ezurra kendu gabe hartu, eta gero nik ingoan nahi izan ezkero, izinetik garrotzetik pasa, frejitu eta saltzan sartu, eta listo. Ardo txuria lurruntzen utziko dugu erdira, eta ero salda hor daukat, eta saldarekin busti, eta jarrituko egin guarnizi horekin. Oso ondo. Neri, oparitxu zuztien, ardizarra, lehen komentatu duzuna, eta enauen proba inoiz. Eta enzoztien olako tartarantzerakoa, eta oso goxua. Fuertia. Gordinek jantzen dut. Gordinek jan nauen, baina, karo, saltza batekin orduan, basaukan ziapia, arrautzan gorringoa, kaparrondo batzuk, eta oso goxu esan. Beraz? Aukerak bai, nik ardixak gixauta jandu. Ardixarra jandu bakarri gixauen, beti holan hartu, eta eukinan lasai egiten, da... Eta bakitzu holan neurtzen ardi baten urtiek? Baizun nola egiten da? Nik entzun da, ukat hori hortzana, agina behitziana da, baina ez dut, enaz, ardirik ardi hartu, eta zemat leko zen. Bizikletan zauzen nien da. Zalantza badaukat, zemat urte aukiko dagoen. Esaten da, urte badaukienian, honek lehengo bi hortzak jauz itxen jakela, gero bigarren urtien albokuak, eta, holan joeten die, laugarren urteraino, jausten jakela ja azkenak. Orduen, zalantza aukitzen bozue, pasiatzen ataratzen zarien, urrengo zuen futin sasoian, hor. Eta zu bakizu zer ezaion gustatzen ezer ardiari? Zer? Gutxien gustatzen zaiona? Txakurra. Ura. Ura. Igual, altzai txakur bat olan zorrotza, Ura, zuk ez duzu ikusiko inoiz, ardi bat, ura lortuko du ostoetatik janda eta holan, baina ura eraten esaten dana, erreka bat igarotzeko. Pilu nik daukat anekdota bat badauko gure... Lehorrekuak dira. Gure auzoan, daude baserri batzuk, Galbarren inguruan, tan dago igeritoko bat, beti egon da, ni txikian nintzenetik, beti egon da, piztina. Eta betetzen zen, errekako menditiz etorren urarekin. Han beti egon dira, zapaburuak, igelak eta danetik, oso ur naturala. Eta lehengusua hartu, eta juntzan hartaldia, 6 ardi zeuzko zen. Eta zeuen, erreka txiki bat pasatzeko, eta bate pasa nahi ez. Eta pasa nahi ez, ardixa, bum! Piztinara. Eta tera zan, Koitxaua. Ez jakite, Pentsatzen hemen, esan bizitxula, hartu zauen altzotan. Bai, altzoan hartu zauen. Zain, ez, lasai, errekan ezara sartuko, lasai. Eta piztinara bota bai. Baina, eta artista. Eta, hortik, anekdota hori. Ura irekiten den azten danean, kipulatxoak, hauek, esandakoa, 2 minutu erregoziko ditu, eta gure bruselasko asatxoak ere, 2 minutu. Gero, atarako ditugu, erditik moztu, eta hauek jarriko ditu erregozten, hemen, kipulatx batekin. Eta hor, ardixen olan gaia bukatzeko, ez dakit egon zarien inoiz, oinatiko, hartzai txakurren hor espektakuluen eitzen da benak. Egon zara noiz fetxo ikusi izan duzu? Azpen eitzen da. Oinatikoa da. Gure inguruan,
Espektakularra. Aspekua da, honekan espektakularra, zehero etxe barriak jona zara jaten. Oñatikoa da, osko zuen bat, eta gero arrasate aldozu bisitau. Bueno, arrasate errepolitxa. Oso politxa dela. Ez baina oñatikoak benetan pila bat merezi dago. Mai handia dago oñatikoan. Horre, egoten da, paimaiki de modu, pai moduan ero, oian azkor behitia, lagun handia, bere semea ametz gure ekideen gelan dago, eta hemen txorienen egon zan, bera albaitaria da, eta mendiko korrekalaria, eta egoten da, epaimai moduan. Gustora. Artista die, txakurro, ikuste dituzu, eta txakurrak bakarrik hartzaiei behiratu eta olain ja baki zerrin behar duen, da txistuarekin bakarrik eta nik ikusgarria. Gizaki batzu baino, askarra badi. Bai, seguru. Horrek, ikusten duzunean olan txakurren zerrenda da, zein da askarrena, eta batzu badauz apurtxo bat, bueno, dila tuntunauak. Eta horrek ez dakit horrek, hartzaiak, border colliak, da horrek beti izaten die, super bixiak, ez? Nik noiz bat ikusi dut edo kontsulta bizan dut zerrenda hori, eta azkenengo txakurra beti, tuntunena, bulterrierra. Hau da, ne txakurra. Eta, bai, konfirmau dezaket, Osea, da, buru gorra ez jako, eze bezartzen buruan, en fin. Oso ondo. Eta normalean esaten dute, ez hartu komentario txarrean ere, txakurra jabearen antza izaten duela normalean. Hori beti esan da, ez? Jabele galan ira ma da. Hori beti esan da. Ez tozu nahi hemen ere familixakin sartu, ez da? Ez da gizuk esazu nire txakurra. Idoia lazpita. Nire txakurra esan duzu, Patri? Gaina, behitxu, gure bozu gero joetia, oñatiko hartzai hori txakurren espektakular, niramakin sartzen bazara, ezin izango zara hor, San Prudentziotik be pasa. Aspera, gumonaz. Azpen maila hundia egoten da, etxetik gertu daukat, eta esan dagoa gero han etxe barri jatetxera joan, pintxo batzuk gero han asteburutan jartzen dituztela. Edo mendigoiko anraba batzuk edo. Ez, ni behian geratzen ez aldapa hundia da. Mendigoiko gara, igonin behar. Zunor bide kontra ez dauz edo? Baina bakusako aldapi edo, zukiko zuinoz mendigoikoako aldapa? Oin, sorginen lasterketa, horre egiten dan, sorginen lasterketa, billo, lasterketa horretara joan ezak horreka, oso polita da, ez, benetan oso lasterketa polita da. Baina lehenengo aldapa bak zeinar, mendigoikoare egoten dana. Bai. Olagor, matzarra. Hori da berotzeko, ja. Bueno, horra bakerreteko. Baina igo, apurtxo bat, tik. Baina ez que, karo, iteozu, igon da, ero jan. Karo, jan da, horregatik, geizteko, horekatzeko. Jin eta jan, beti esaten dago. Oso ondo. Sartai bat hartuko dut, eta esan dagoa, tipulatxa, jarriko dut erregosten, moitxingo dana da. Hauek. Ona pasatuko ditut, eta hemen sartaia jarriko dut, eta hemen tipulatxa erregosten, eta ero hau ja, 2 minutora damazkitenean, iragazi, eta tipulatxakin bat, guarnizi baiten jungo gara. Perfecto, eta bebai perretxikoak erabilitzu. Eta ero perretxikoak ingo ditut, salteatu, eta perretxikoak salteatuta, olio pixkatekin, ona esartuko ditut. Oso ondo. Bueno, guk perretxikoak erabiltza ditugu asko, normala dan bezala sukaldaritza programa baten, kosinatzeko. Baina, frogatu dabe, erabilpen pila bat ditxula. Euren artean, soruaren garbiketa. Ze eurak daukie, gaitxasuna, sorua kutsatuta dauenean, horrek detanak garbitzeko eta deskomposatzeko, ez? Gara hori, ez da zure etxien botateko. Hori bakarrik gertatzen da, merkurioarekin eta petrolioarekin. Osa, zorua lurra, ez leku batean, egon dala lehen, ez dakit, fabrika bat ez da izan lantze zutela, ez dakit, gaur tosikoa, merkurioa, gero han landatu, onjoak sartu, operretxikoak, eta garbitu egiten dute. Hori da, hori onura garritxa da. Bai, eraikuntzarako erabiltzen da, ze eura daukie, konposaketan daukie miselioa, eta miselio erabiltzen da, surak eta olako adreiluak eta olako gauza jasangarrixak miselioakin bai lantzen da bize, eta lortzen da material oso harinak, eta hori, oso onak bai, iraunkorrak. Bello, enekien. Modan bebai erabiltzen da. Zazkean perretxikoa bebai dauz kolore desberdinetakoak, eta hori telak eta tintatzeko erabiltzen da. Morea, gorrixa, berdia da horretarako bebai. Hori, erabiltzen da, bioplastikoen ekoizpenean, nekazaritza jasangarrixan, erabilpen pila sukaldaritzaz aparte. Bai, eta gizakiak jateaz aparte, drogatzeko ere beti erabili izan ditu. Egia da, beti gizakiak erabili izan ditu. Beste konbertsazioa da. Perretxikoak ere erabili izan dira. Nik hori, daki, erabiltzen dira. Erabiltzen dira, baina hori da, baina, naturaltasun guztiarekin. Neurriakin kontu zibili beharra, eta bakizue, perretxik guztia jangarria direla, batzuk behin jaten direla bakarrik.
Hori esaten dozula ontxe, beti zigorrek beti esaten dau berdinaz, jangarrixa danak, baina batzuk kontau zeike gero, eta gero beste batzuk ezin zeike anekdotia kontau, ez? Eta hori, intoxikazio pila bat dauzela, eta Euskal Herri mailan bai kontau die urtian 200 intoxikazio dauzela perretxikuekin. Urtero? Urtero 200, eta horrein 120 bai dela kaltegarrixa. Osa, ez da hilgarrixa, hilgarririk ez da kontau, baina 20 bada kaltegarrixa. Orduan, normalian, zuk jakiten bozu, kaltia indotzun edo ez, esaten dabe, 4 ordutara itxen botzu kaltia, hori da, kalte fin bat, edo holako, igual txarto sentitzen zala tripan, edo, baina, azten bada kaltia 6 ordutik aurrera, hori larritzen hasi bizarela, edo medikura joen, edo urgentzetara. Berandu hau. Orduan, hortxe datuak, eta baina, beti esaten dugun bezala, zuek espadakizue, edo espasari adituak, lehengo, kontsultatu aditu bateri, eta bestela, ez jan. Espadakizue hona dan edo ez? Zentzuna, ez? Azkenean, ez zentzun pixatekin jolastea, da ni beti esan dut, ez dut pazientziri perretxikotan ibiltzeko, eta aina zautzen ditut, 3. Eta inoz jaso izan ditut, 3 horiek ezagutzen ditudana besteak, zuk anaixa daukotzu perretxikoan pila moten dotzula? Baina hor kontua, hori da horretik, eta inoiz, egia da, estaldura ero badaukazu, gaur egongo mugikorrak eta ondo dago, horako bideo dei bat egiten diozu, eta nik egin izan diot anaiari, Aitor, behitu hemen hau, hau zer da? Eta, altzatu, zelan daukan txapelan azpikaldea eta ez da izer, hori ez jan, eta esan zian, egun baten bauzin behar diran, ikusten duanean bat oso pozointzo esango izut, hori jan, eta erentzia, hola ja bin artean banatuko du, bat gutxia. Segaiztua. Eta nire, hemendik aurrean noa galditzen gehiago. Gero, aplikazioaren batetan ipentzaten dut badauela, hori aztertzeko ia hona dan, edo esaten dutzuna motak, eta zenik bat daukot etxian, ez da perretxikoen dako, baina da landarien dako, eta landari bat, adibidez, monstera bat jartzen dozu, argazki xatatzen dutzazu, eta euren berak itxen dago eskanerra, eta esatotzu, hau, landara hau da, monstera, ez dakize, hori, bideozu gure estatzia, ez dakize bat aldiz. Eta perretxikoen dako ziur, badago, baina nire lagun batek dauka, baina berak esaten du, kontua da, juten zaran, ikusten duzu bat, eta estaldurarik, ez? Orduan, ez dizu aplikazio horrek ez dizu funtzionatzen. Ja, mendixan. Hori da, mendiak hori dauka, ez? Badaude batzuk mendian ibiltzeko aplikazioak eta hori, baina lehenago ez baduzu deskargatu ibilbide hori, gero zaudenean, galdu ingara. Gainera, perretxiko leku ona bada, igual badabori izkutauta da igual estaldurarik ez da zuen dauketzen, ez? Zuaiz tarten baten egongo da, ero. Hori da. Bueno, beste plater bat, eta perretxikoak ingo ditu dena, eskuekin apurtuko ditut, eta hauek, esan dakoa ingo ditu, salteatu ingo ditu, olio bizian, eta behin salteatuta daudenean, beste barazki egin batera, orduen ja dena martxan daukagu. Alde batetik, hor gure arkumeankak hor egosten dauzkagu. Usain bikaina? Usain bikaina? Egia da, Patri, hori zu badakizu, hau lantaldean gaur, batean batek agian ez du jango ze bada gauza bat atala haue bakizu denak hankak, tripakiak eta olakoak oasko maite dituzu ezin dituzu ikusi ere egin. Eta orduan... Baina zuk esan dozuna azurrak enduta eta holan mamurtuta? Baina gelatinosoa da. Eta bado jente bati holan gelatina kontuak eta holan ez aizkina gustatzen. Eta zapori azkenean nahi eta nahi ez, fuertia, kumiana ez da fuertia, txerrianak niko fuertia badira. Eta salda hori, gero egiten baduzu egunen batean, da ura salda desente egin, hor xuberoako trukoa, xuberoan oso famatu hasinan bere txerriankak, eta txahal masaiak. Eta gaztatarta. Eta gaztatarta, baita. Horiek denak inditu mentxe horien. Kontua da, bere trukoa zan, egiten zituela, egosten zituela txahal masaiak, txerrianken saldan. Eta orduan, saltza hori brillante, gelatinosoa, eta zoragarria zan, geratzen zan, azkenean erabiltzen zuen salda hori, gehi ardo pila bat, eta horrekin itien zituen txalmasaiak, eta hori, zan, zema saltzen genituen, astero. Baina, txerrianka nik ezurrak endur dizkiet, 10,000 Egun baten zenbatu genituen dana, benetan? Aber zenbat ezur dauzkan, bueno, hau, hemen, dana mugitzen alderik. Perretxikoekin bukatzeko gaia, gaia holan
isteko, hori, jasotzen soia zenean da, adituak esare zenean, ez jaso txiki-txikina dienak, ze hortan izango da zailagoa identifikatzea ze espezie dien, eta orduan igual hor kaltegarri xadie, ze inkesta honetan, lehen komentatu zuten inkestan edo ikerketa honetan, kalkula usan, 130 mendixan jasotzen dana, bai, toksikoa dela. Osa, jendiak hartzen ditxula. Jende horren ze, ostras, Orduan, bueno, kontu zibili bigarela. Horre, karo, modan daude, ez? Hola da, arrisku handiko kirolak, eta hau sartuko dut artean, ez? Bai, ez da. Karo, jendeak ez duiten estrem dana izan behar da gaur egun, ez da izan, estrem, eta estrem egiten mauzo, Baina bizitza estrem bai, ze hori janda, gero, bueno, holako larrialdi bat aukitzen mauzo. Bai, nik lehen entzuten nuena, nire bikote hoiaren aita oso hortan niko eroa zan, da edo zein sartzen zuen, eta are beti esnea edaten zuela. Oran, tripako lan pixkat ez da izan, larri esnea. Medikuntza honena. Are, konpontzen hemen zuela dana. Beti ez, pare bat aldiz edo bi aldi uste dute tokatu zitzaiola ospitalera jutia. Vale, olioa hemen bero, kontua da, niko ingo ditu gana hemen, sartuko ditut gure pertsikoak, salteatuko ditut, 3-4 buelta, eta horra, sartuko ditut barazkiekin batera. Eta gero, behin hauek egosita dauzkagunean, esan dakoa, bero daudela, ez erretzeko moduan ez, nahi bauzu holan 2.0 izatea, hartu, atareko ditu saltzatik, eta ingo dituguna da, banaka, ezur guztiak kendu, eta aldala bere forma utziko diegu. Gero, irinetik arrautzatik pasa, frigitu, eta saltzan sartuko ditu, eta saltza izango da bakarrik, horko likidoa iragazita. Barazkiak ez ditu birrinduko, ez ezer. Bai, lehen esan dagoena zigorrek azkenean gelatina pila badau, eta ikusiko zue zelako testuria lortzen dan, ze hor ez tozu bier, ez hartu almidoirik, ez murrizteriko lan utzi denbora luzez, bakarrik, bikaina. Bueltan gara, eta bueno, azalduko izuet zer indudan orain arte, ikusi dezazuen, hemen jaurreratu itxula gauzatzu. Hemen, dauzkat, ja, arkumearen hanka batzuk, hauek ezur guztiak enduta, hemen ezurrak, hartu lana, desente atera dira, eta bat utzi dut ala ere kanpoan gero iteko. Gero saltza, hemen daukat irakiten, eta induana da iragazi, eta hemen dauzkat barazki guztiak. Hor bakarrik saltza. Ja, garnizioa dena batera dago, perretxikuak eta dana hor suabe berregosten. Eta oingo duguna da, bueno, bat ingo dizuet, eta gero irinetik arrautzatik pasatu, frigituko ditugu, saltzan sartu, hor utziko ditugu hor gozoa saltzen pixka beste 10-15 minutu, eta gero jatea besterik ez da izango. Eta hemen, esan dagoa, bero daudenean, ze hotzean ezinezkoa da, esango nukenik ia, hartu, eta ezurrak entzen. Hau, handia hori da errezena, txarrena daude, gero baten kluk, harrapatzen bat, txikiren bat, ez dut esango ez ebez. Tragau. Telebistan oso ona. Ze gozoa, hortza. Bueno, eta hemen, hori, aurrekaldean dauzka, okerrenak txikia daudena batzuk, hau gelatina, eta bueno, ni hemen jarraitzen dut etxeko lanetan. Etxeko lanetan, hori da. Eta, bueno, ez dakit, ikusi duzun albiztia oliba olioana, da lapurtzen, bueno, lapurketa batzuk bada dauzela, azkenean presizio zigo data, eta, bueno, ikusi da supermerkatun baten, indabela itxi horrek alkola eta jartzen dabe normalen kristalesko kutsa batzutan olan giltzapian. Bai. Olakotan ikusi dabe bai oliba olioa. Orduan besteko. Eskatu inbar duzu, oliba olioa nahi izan eskero, eskatu atara idazu oliba olio botella bat. Hori da, edo bi, oiru, edo nahi itxusunak. Bai. Hori geroz eta gehiago ikusten dabil, beraz. Bueno. Egia da, hor, olakoetan ikusten direnak, inoiz ikusi izan ditut, 10-15 eurotik gorako ardoetan bai jartzen diete, olako zigilutxu bat, ero zerbait gero kendu inbar zaiela. Bai, gerriko bat olan. Hori da. Eta egia da, gaur egun, oliba olioa virginera extra hartzen badugu, 9-10 eurotatik gora daudela. Horan, pixkat, ondo daudenak, hortik gora, nik esate dizu, ni normalean lehen orain arte, horra Alicanteko oliba olio bat hartzen nuen, oso ona, zoragarria, 3 litroko olako ontzietan, eta nik lehen erosten nuenean 14-15 euroan zegoen, eta lehen sartu inaiz nahi eta espreski jakinda hori, eta 19 dago, 18 eta piku. Orduan, igo da, eta... Bai, dana igotzen dabil, beraz. Ez dakit, beharko duten hori jartzea,
Bueno, jarri badaue, zozogatik izango da. Ez dakit izango den supermerkatu bat, ez dakit, asko pasadala, edo eurak hartu da ben erabakisa hori aurre ikusten, edo, bueno, ez dakit segatxik izango den, ez da gauza bat edatua, ez da gauza bat zuen, igual, ez dakit herriko dendan ikusiko zuena, baina, bueno, supermerkatun bat, Ero marketinga, Patri, eta lortu dute, Bai, notizia eta daolan eurei buruz berbaitzeko? Ez dakit. Hauek, baliteke. Hotza daude, Ja daude gelatinoso, bitu, hauek. Bai. Lehen hau indit joti, geratu dira, hau indu dana, blu, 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 eta beste daude, Osa, onomatopeia, bai, blu, blu, blu. Blu, blu, blu. Eta hau dauenian blu, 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 atara. Hori da, eta eskua dauzkatoin, nahi oso, hau, serio, benetan, hau, Julenek ez da inolestun jarri. Arpegirako, ematen baizutolan, ziur utziko izula fin-fina. Ximur barik, bapatien 25 urte barriro. Ero, engominatu inaldizuti egia. Osa, hola, hartuta kresta bat ingo izute. Bai, egia da, eskua geratzen diela, beina honekin ibilita gero, ez da, txerriankak ero inoiz ibili beza eta olago, tripakiekin, eta olako gauza gelatin asko daukaten gauzekin, Bueno, baina hori, igual azalandako onurak aukiko itxu, baina ezurrendako da oso nada, azkenean honek gauza gelatina daukienak, kolageno daukienak, jatia, ze jendeak hartza itxu, pastilla, pila bat, hau, suplementazioa bat, ezurrendako da kolagenoa da. Jaizu honek txerriankak, kardiankak da, honek aukiko dara kolagenoa gainera kalitatezkoa eta ona. Eta prestatu itazuzu, ikusi zuen gaur, gaur dugu, esaten duguna, hemen 2.0 versioa, ezur gabe dena jateko, baina bestela nahi izan eskero, eta jendeari gaina gustatzen zaio, txupatzearen kontu hori, gustatzen zaio, gure txian gustatzen da behintzat. Eta orduan, intzazu eta beste horretara, lapiko askarrean esan duguna, ordu erdian egosita dauzkazue, eta ero, saltza be, ez dute gero nahiz birrintzen ibili. Hemen nahi izan ezkero, hor rezetan apuntatu dut, gurin pixka baita, gurin pixka bota ezkero hor beste gorpuz bat ematen dio, baita brillo pixka dizdira ematen dio, baina, bueno, ez dio, bota, ondu, eta ero hemen, barazkia egin ditu dela, baina hau beste dozen guarniziokin, patata frigitu batzuekin ere, pero patata pure batekin. Barrura. Gaina nik aitortu dizut, ez dutela sekula proba hau, txarriankak bai, nire txian jaten die bizkaitxar saltzakin, baina honek arkumianak ez, beraz, gogua daukat probatzeko. Usaina ona, saltziana, honek lagungarrixak beba itxura ona dauka. Eta gero nahi bado zuramak niri oinatin ustea sartzen, eta pertsu bat etxera bialdu behar dut, solakoa. Eske, bere txakurrai deitxutza zu hemen programaren... Txakurratak nik ez dut esan ezer, zuk esan duzu txakurra dala, dana. Nik ez dut esan ezer. Programan ziar, enjotzazu burla bere txakurrai... Ez, txakurra burla zuk egin dutzezu. Nola uzikotzu herrira sartzen? Parkatu, nik esan dudana da, hor, leku askotan entzuten dan zerbait, txakurra normalean jabearen antza izaten du. Kasu honetan ikusten da, ez da horrela. Zezuk esan duzu, zuen txakurra, pixkat tonto dela, eta ni badakit, zuera ezagutzen dut, eta badakit horrelakoa ez dela, inundik inore, orduan, ez da egin hundik atera dan txakurru hori. Ez que adopta behin gauen 2 urtekin. Vale, ja, hasi da dana itxura hartzen, oin ulertzen dut. Orain bai, platertxoa mesez da, papera jarriko diau? Noski bai. Oin ja ulertzen dut, horrela bada bai. Horrela bada, adoptatua zenuten, lehenko jabea, auskalo... Baina, bueno, arrasa hori izaten dute, pixkaniko simple hola nire estilo oso argi. Bueno, simplea di, baina jatorrak bihotzonekoak, onak. Hori begarratzua da, txakur bat. Ni gustatzen zaite, a ber, lantaldeak ez dut, itxusia, ni txakurruri oso parregarria eta polita iruditzen zait. Bueno, ja, ne txakurran kontua ja... Alde batera utziko. Ingo buelba jana dixan inguruan. Gero, honekin bezu saltzean sartu eta egon bideo beste 5 minututxo edo. Komeni, ordu erdi eukitia eta noizean behin, ze azkenian dira glaseatuak. Zer da glaseatua? Saltzarekin gero, pixkanaka hor jungo da murrizten saltza hori itxasten jungo da hauetan, orduan, baina 5 minutukin nahikoa da. Orduan, utzi guzabe frigitzen, hor saltzen, eta ero gatoz jaten. Bitu, Txop. Gaur, onomatopiak inda zabizela nola ingo zan honek? Txop. Txup. Ero pil.
ez? Ba, pilpila... Igual arraina basan pilpil, ez? Bueno, baina nahi dut esan, nik honekin ja pistate ematen diet urrengo erzetarekin zerbait. Baina ez dut pilpila inbier, bakaiauak indoia gauzia, baina bueno, pilpil barik, Bueno, baina pilpilingo du, ez? Bai, pilpilingo dago. Vale. Egisa dala errezta bat zuria alkozen nahi zen. Ze ba? Bakaiau kauserak enbiotxorako. Ez sartu nirekin, Patri. Ze bihar bakizu zer daukaun. Ez sartu nirekin, Patri. Bueno, honek itxura ederra dauka, Eskerrik asko, Patri. Bueno, hemen, esan dagoa, asatxoa batzuk, perretxikuak, gure kipula, eta hemen, gure arkume hankak laseatuak, barazki eta pertxikoekin. Hau, txilu hemen. Zuretzako. Eskerrik asko. Eta, behitu, estreno da hor, Patri. Zerbait berria probatu behar du. Bueno, hemen lehengo aldiz probaukot. Hau? Bilatzanka. Zelan? Goxua. Pasada bat, benetan. Gustau diatu? Nasko gustau jaten? Zurrik ez tozu harrapatu, ez? Momentuz ez. Bueno. Ontxezuk ez tozu harrapatuko. A ver. Bakaiauan arantzarik, espera. Bikain. Eta ontxe, bakaiau kauserak. Ingot gainera holan saltza bat. Gernikakuak ez die, baina honek piper txikitsuek. Eta ingot olako saltza bat, ez dakit holan mojo berde baten antzerakoa izango den. Eta hori, bixak holan. Erzeta hori da, Andonitzena. Andonitz, Ezagutzen duzu? Ezagutzen dut. Aberarre bat telebistan omen dago, eta... Iaski Serrano? Ez, abizen italiarra duka, ez dakit. Baina, bera, andoni zukaldaria, eta... Patrizia Viteliren... Neba? Hori, bai, hori, Viteli hori zan. Bueno, gauzia da, nera nahiak, Instagram bat zabaldu dagoela holan zukaldaritzan inguruan, Andonitz, eta bere errezeta, hau lagundu notan grabatzen, goxua ezagun, eta esan dut, behitxu, ekarriko tolan. Oso ondo, venga, haupa Andoni. Hemen publizidea zuretzak. Eta hemen errezetia. Lehengo ingo perrexila, berakatza eta tipula sati txikitan ebaki, eta arrautza, bakaiau herria, irina, altxagarria eta ura gehitxu eta birrindu ingo. Koiara batzukin horia hartu eta ondo frigitzuko, eta gero saltza itxeko piperrak, berakatza, olixua, ospina, perrexila eta kuminua irabiatuko, eta kauserekin zerbitzatu. Beraz... martxan hasiko gara. Venga, bota. Bai, sartu primero. Hori da, lehengo. Berakatza, tipula, eta perrexila. Gero nik bakaiaua hemen injogu, R15 minutu labian, da hor geratu da, beraz horrekin ingo. Eta hau, hori soberakin ekin, ez azkenean itxen bozuelan bakaiau bat, edo zein arraintxurikin bebai, eleiken errezta bat da, hau da, hau gitzen bozuele atza, latzakin. Hau gitzen bozue, edo zein arrain, ondo dezein, azurtxuak eta arantzak eta gendu, eta oso ondo. Eta horrekin egikeke. Bueno, bakaiaua, zigorrek maite duen errezeta, gure osagaia, Julenen esanetan, eta ez da edo zein arrai, iparraldeko erregea deitzen zaio makaiauai, eta horrekin zen nahi du esan, hotza maite duela. Hotza asko maite du, eta behitu, honek kuriosidadea badauka makaiauak. Zer da, bakizu arraina direla zuriak edo urdinak, ez? Daukaten gantzaren arabera. Euneko bia baino gutxeo badaukate zuria dira, eta makaiaua freskoa dagoenean, euneko bi baino gutxeo dauka, eta zuria da, baina gatzetan jaten duguna, hor konzentrazio bat egoten da, eta koipea gehitu egiten zaio, lehortu egiten danez, eta urdina bilakatzen da. Bitu. Eta orduan badauka, berezitasun hori bakaiauak. Bueno, lupiak ere badauka, urtearen sasoianen arabera, koipe gehiago gutxia dauka, jaten duen
argala ero loditxu hau badau, Bai. urte sasoien arabera, baina makaiak ere, hori. Baina gehiago da, guk horri ematen digun transformazioaren ondorioz, gatzetan jartzen dugunean, ez? Beitu, enak isen. Bai, gero, milak eta milak arrautza jartzen ditu, oso azpian elikatzen da, hotza asko maite du, artikoan angoiek aldean bizi da, eta hor, badauka hemen esan nahi hori de nordan jefe, ero. A ber, txorienen norda makaia hau mosten duena. Alberto. Ni Patri esan behar, no? Bai, Alberto da. Eta hori oso ohikoa da, hau da, ez dakit nor da, makaio mosten duena. Eta hori dator lehendik... Zure etxean, Maialen edo zigo? Maialen. Atzo gaina umekin da, ekita lurrea ez da izan, eta bakizu amaz esaten da, ez? Tanok agintzen da betxien, amak, oso ondo ikasitza, ondo ikasitza ez da buena dau. Eta, hor, zaera hori dator, lehen garai batean, makaia oso presiatua zen, bai, lehorrean, bai, azkenean, urte guztian izaten zen zerbait izan, katzetan gordeta geneukalako, eta nok mosten zuen, nok banatzen zuen, garrantzia izaten zuen, da hori izaten zen, banatzen zuen, agintzen zuenak, orduan bitu, makaia hori ere eman diu. Nola dugarrez eta zerbait zepauzu egiten nahi zauz? Hemen txe botadotzat berakatza. Jauskatu lan zatitxo bat, baina gero dana birrindu inbi dugu. Bueno, tipula bebai, arrautza, perrexila, ontxe jarri betzat bitxu. Altxagarria edo bikarbonato apurtxo bat, hemen txe irina be, ez dutza botako dana, eta holan gero testuriekin da joango gara jolasten, ura eta bakalau herria. Orduan, joango gara, mamurtzen, olixua bebai, apurtxoka berotzen, eta gero izango da, birrindu bolatxuak egin, eta saltzak egin jan. Saltzak eramango da, hau betxu nahi baduzu... Saltza dana da gordainek eta nastia osagaiak eta birrintzea, ez? Betxu, hartu zuke, hau, bigarren edalontzia. Edan, hartu dut, orain? Oin, perresila. Perresila, hartu dut. Barrura? Bai, esadez. Barrura. A ver, no mazten duen makaia hemen. Hauzi, segi jau. Kuminoa. Kuminoa, etxona, horitzaldu induztut. Kuminoa hautza. Kuminoa hautza. Koiaraka txiki bat. Hori da. Koiaraka txiki bat, kuminoa hautza. Segi jau. Berakatza. Zuria. Zurituta, ez? Zuritxu inbiozu, bai. Bale, hau be barrura. Holan, aurreratzen di errezetako. Bai, eta, a ber, lantaldea, a ber. Hemen, anaia egongo basan, izango zineten honek, gaur bado de sukaldari, holan familia hori oso ohikoa da, ez? Okindegi batean ero ikusten dugunean ero, 1880 garren urtetik, horre beti konfiantza ematen digu, ez? Bai, familixako gauzia, ez? Hori da, hor dauzkau Adrián Aiak, hor dauzkau Artzak eta, Juan Marita Elena, Torres Anaiak ere bai, orduan, hemen... Lehengo beraunaldixa, gure etxian ere gurasoak ez die sukaldarixa bixo, zure etxien besta, ez? Zu lehengo beraunaldixa. Aita sukalde munduarekin oso lotuta zegoen, baina sukaldaria etzan. Nire etxabe bai, zenean oso jatunata. Soziedadian da, ibiritxako eta horrek ez dau kontatzen edo. Ospina? Ospina, bai. Barrura, eta gero botaizkia zube bai, mesez, 1 mililitro oliba olio. 1 mililitro. Amabos zati zati amabos zenbada ekipo? Ai, ama. Venga. Ez dakizu. 1 zati amabos. Sukaldian ibiltzen ez la matematika kontuan. Eta mardien lau, 6, 6, ez? Amabos gramo dieko jarakada bakotza. Orduan, espaduka zuen neurririk, gutxi gora bera, 6 botako dut zehoz. Bat, bi... Eta ontxe, Gernikago bipertxo. Lau, 5, 6. Gero igual geixo botako zau, baina, momentuz... Ya está, botako zau. Geixo berdero... Zelako pintxia gaurko. Eta piperrak, hasi gabe, denak, behar dituzu, Patri? Bai, mesedez. Vale. Oso ondo. Bota lau, momentuz. Hau eskatzen dizuna, Bai, hementxe, olixua... Igual berotxua hau abia dago egon, baina bat botako, apurtxo bat, probata... Hor tanta txiki bat, ni botaten dio tanta txiki bat, probatzeko ze temperatura da hon. Betxu, temperatura apurtxo bat etxoengo geixau, baina, badoi alantzen. Eta bitxartian guk, errezeta euskaldun hau itxen dugun bitartian, Bilbon zabaldu dugu Georgiako lehengo jatetxiak, gainera jabia da, Denisen laguna, beraz, nik joateko, gonbidapena behintzat, badaukotor.
Berez, kontakotzu zela, baina bitxia da, ze bertako errezetak, behitxu, nik bertako gastronomiatik ez dakit gauza hundirik, Bai? eta desiatzen hau jakiteko, ze egisa da, ba, behitxu, italiarrak pila bat, txinatarrak pila bat, badauz, geroz eta jatetxe holan, ez dakit geisau internazional, baina Georgiakoa, Nire aitagin arreba gonzan, aurten udan egon zien oporretan, Georgian. Eta oso aberatza, ez? Os asko gustatu zitzaien. Egon zien naturan, mendian eiten trekin bat, 6 egunetakoa, gero 6 egunetan hartzaiekin bertan mendian jaten zuten, hartzaiek beraiek jaten zutena, jaten zuten, trekin horrela zegoen prestatu da, prestatzen zuen tipuak egiten du hartu, eta gero hango hartzaiekin lotuta dauka, baina hartzaiek ez dute zerbait berezi egiten zuratzako, baizik eta prestatzen dute, han jaten dana, eta beraiek jaten dutena. Esan dute, zaindu dituztela, bueno, erregea baino beto, oso ondo jandutela, eta bagizue, hor Turkiaren gainean, Errusiaren azpian, Eurosia da azkenean, ez? Eta, bueno, Georgia, bultzatzen ari dira, bertako turismoa, eta naturaldetik bentsat, aitagin arreba, maite mindutu da etorria, eta gomendatu digu, eguneko egun juteko, orduan, bueno, hau jatetxe hemen daukazu, izena da, Zamaia, dala hango dantza tradizional bat, 3 emakumeek dantzatzen dutena, eta aukera daukazue, behitu, Bilbon behintzat bertako gastronomia dastatzen joateko. Hau, birrintzeko prest? Hori da, birrintzeko prest, honek bai frijitzuko ditugu, eta guk Zamaia biharrean aurrezku deitzuko gure jatetxiai, baina zabaltzen dugu, igual 15 minututan, ontsa etorri. Eta bukatzeko hemen gure bakaiau kauserak, saltza berde batekin. Hau, argazkirako, eta gu jatetxekua garen ez, eta etxekua garen ez. Ordu erdier, ordu bete lehenago beti jan behar du, sobrak. Horrelan funtzionatzen du. Hau bustiko da, ez? Bat utziko notzune, esatitxu dotoran... Ja, nik uste den, hori osoa niretzeko esan du. Inertzia gatik. Otoloa niretzeko. Kuruskari dau, fina. Zona eta zeidan saltza. Saltza honena gainera, zelako eskua hori irabiatzeko momentuan. Ez, kombinazioa benetan oso gotzua dola. Gomendagarri hon da egon. Eman gotzut, beste erdisa. Eskerrik asko. Ondo portau zarako. Eta lagunok, gaur bakaiago izan dugu, bihar aragibolak. Txorieneko bi klaseko handiak. Etorri gurekin. Bihar arte, agur.